Gaurkoan enkarterrira hurbildu gara, krisialdi ekonomikoa sortu ez, baina bere ondorioak pairatu dituztenei hitza emateko. Euskal Herrian izan ditugun politika ekonomiko eta enplegu politika lazgarriak salatu behar ditugu gaur gu hemen. Ez dira pertsonen zerbitzura dauden politikariak, kapitalaren aginduetara murgildutakoak baizik. Horregaitik etorri gara gaur ona, leku adierazgarria delako oso. Ia urte oso bat igaro baita, ThyssenKrupp enpresa alemaniarrak PSOE eta EAJak adostutako lan erreforma baliatu zutela 120 langile kalera botatzeko. Hemen ere, Bizkaiko aldundi nagusiak, Jose Luis Bilbaok, abidete proiektua gezurra salatu nahi izan zigun. Ona etorri zen gainera azaltzera zein zen bere proiektua. 1.100 lanpostu sortuko zituela agindu zuen. Hauteskunde garaia zan ordun eta ona iritsi eta hemen saldu. Eta, antza denez, gezurra galanta, gezurra ederra, kriston gezurra. Proiektua ezen inoiz gauzatu, ez da agintutako enpleguak ere ez. Birrindutako lurra eta hondakinak besterik ezin ditugu ikusti gure ingurunean. Industria eta enplegurik gabeko basamortua dugu gaur hemen. Ez dezagun gure burua engainatu. EAJak, PSOEk eta PPek aukera politiko desberdina zirela sinestarazi nahi digute, baina hori ez da egia. Lan eskubideak murrizteko eta korporazio handien gehiegikeria alfombra bat jartzen diote. Orduan bai adostasunera heltzeko. Espekulazio sustatzen dutenei laguntza orduan bat egiten inolako pegarik gabe. Kanpora begira enpleguz hitz egiten dute, baina bulegoetan herri honetako langile klaseari lapurtzeko moduak negoziatzen dituzte, banka eta patronalekin. Haiek dira, bai zalantzari gabe, prekarietara kondenatu gaituztenak, zabor kontratuak, soldata ziztrinak eta behinekotasuna ezarri dizkigutenak. Lasai asko egiten dute guzti hori, agintean dauden alderdietako bakar batek ere txintik esan gabe. Aldiz, onartu beharreko kalte txikia bailitzan justifikatzen dute haien erasoa. Bitartean, hemengo emakumeak, gazteak eta etorkinak dira krisialden kalterik bortitzenak pairatzen dituztenak. Eredu ekonomiko eta sozial guztiak bidegabe eta insolidario baten ondorioz sistemaren prekarietatean bizitzera zigortuta bizi direnak. Baina, gaur, eta hemendik aurre, boterearen geikeriak emaitzera datoz. Etorri gara, merkatuen exigentzia zitalei EAJak, PSek eta PPek erakutsitako mantxutasunaren aurrean, bildu, borrokatzeko prest dago, herritarren eta gabezia gehien dituztenen alde. Langabeziari aurre egiteko erakutsi duten gaitasun faltaren aurrean, bildu osatzen dugunok ekonomia sozial eta solidarioren aldeko apustu bortitza egiten dugu. Lan kooperatiboaren eta sektore alternatikoaren alde. Instituzioak herritarren interes eta beharren zerbitzura jartzen garaia heldu da. Lan harremanen eta zerbitzu sozialen euskal esparruen defentsa, gure ekonomia eta gure sektore produktiboak berrigitzeko. Konpromiso eta ardura osoa geurea egin dugu, eredo zeharkitutaren aurka. Desberdintasun sozial gehiago, ingurunearen suntxiketa gehiago, langabezi eta hondamena besterik ez dakarren ereduaren aurka. Horregaitik gaudegu gaur hemen, bestelako gauza gure ditugulako.